Nik gaur hemen gonbidatzea gaitxi. Ze azkenian dango dauzkagu gure idolua, kirolarian, ez eta gu batzu nire jendearen idolo izan. Badauzkagu kirolariak, kasetariak. Joseba, egin momentu dago konpertatzia niretzate gauza oso ondizia da. Eta batez be, etorri zarien guztiokin momentu txoa konpartitzia, eskerrik asko, dan hori. Bueno, gauza txoa tira kontzera, ja. Ze azkene kontzertan, kontzertetan irakurtzen du. Durango kasokan, jo bat zelan eskara detorri zan, bien eskara detorri zian liburua, o, liburane, diska sinatzen gara. Eta lotza inda, ba, eta hartu hau egiz batzuk izatzi ditut eta bueno, eta hau izaten da. Zuta garri maitasuna eta pasioa. Zuen harimadun hitz, ahots sakon, gitar doinu eta errimo indartsu eta samurrak, nire bizitzan ez duen nauten taupadak dira. Eta nire bizitza usten duten taupadak zuek zarie. Hori. Urteak pasa eta berdinetan gaude ez esan inoiz hau bukatua dago ez inoiz pentsa bidea amaitu da nik ez diat inoiz esango ire bidea razen gen Ana ocha Jota que la vacía te Su pagar Por los cangel y tu bari Jota que Hugo de chaya y su pagar E tenga de jota y bulles Jota que Hugo de chaya y baten erdian eta morrua izan dut gurasotzat iritsiko da egiaren ordua egindakoa ordaindu beharko dute buru barrua daukat katez lotuta eta morrua izan dut gurasotzat ezin konpondu hainbat eta hainbat galde egindakoa orain du beharko dut ere Gogorre txaiari